Biharko hauteskundetarako antolakuntza ia prest daukagu eta adibide bezala erakutsi nahi dizuegu nola antolatuko diren hautesleku guztiak. Sarreran, mahai bakoitzak bere ilara izango du, kolore berezi bakoitzarekin eta mahaiari dagozkion kaleak izenekin agertuko dira. Hoiez gain, gorriz, lehentasuna duten pertsonentzat, 65 urtetik gora haurdun dauden edo ezinduentzat ere, ilara berezi bat egongo da. Itxaron ilaretatik sarbide kontrolgunea egongo da, puntura iritsiko da. Puntu honetan gela egongo da eta maskarien kontrola ere egingo da eta banan-banan pasoa ematen joango da barrukaldean antolatuta dauden mahaietara. Gogoratu, mahai horiek aurretik ilara bakoitzak daukan kolore berdina izango dutela. Mahai bakoitzak bere boto-paperak hartzeko kabina izango du, anonimotasuna gorde eta segurtasun neurriak bermatuta, eta hori egin ondoren, bozkatzeko lehendakariarengana hurbildu, lehendakaria babestuta egongo da metakrilatozko manpara batekin, horretaz gain kide guztiek FFP2 maskarak izango dituzte, eta bozkatzaileari ohar bat ere jarri diogu mesedez bozka sartzerakoan ez ukitzeko, eta bozkatu ondoren jarraitu geziak eta irten markatutako bidetik. Sarrera eta irteera ez dira bide berdinetik izango.